Hernaniko herriaren bihotzean, kulturak taupada berri bat izango du. Plaza, ibilibideak, berdeguneak eta zuhaitzak hiria ehuntzeko. Musika, dantza, ahotsa eta artearen etxea kultura sentitzeko. Iraganetik ikasiz, etorkizunera begiratzeko toki bat. Sortzaile, ikusle, herritar eta bisitarientzat. Jasangarria, berezia, ausarta eta simbolikoa. Kultur taupada. Taupada berri bat Hernaniren bihotzean. Hernani memoria, historia, kultura da. Norgeran gogorazteko udaro pizten den sua. Ekipamentu berri bat espazio publikoari jarraitasuna ematen diona, ingurunean gehitua. Belaunaldiak presarik gabe nahasten dira plaza berri batean, tilos pasealekua bere inguruarekin lotzen duena. Atondo zabal bat, barrukaldea eta kanpokaldea bat egiten dituena. Musika, hitza eta artearentzat espazio berri bat egin nahi dugu, baina batez ere zuentzat, hernaniarrentzat. Aintzinakoak arna sartzen du, berria hasten da.